Bilotxak egin ditu ardiak, bilotxak hasi dira, bilotxak jan ditugu, eta gaztaiak egin behar dira. Eta gaztagintzarako erabiltzen izen ziren gauzarik behinenak edo egurrez egindakoak ziren jakina. Hor daukagu kaiku haundi bat, ala hola egindakoa, eta bere barruan malatxa. Hau da, esnea mamindu ostean apurtzeko erabiltzen den tresna malatxa izenekoa. Hauxe dugu. Hau txikian, umetxoek eta jostak eukidegien, edota handian abestea. Horrez gainera, hemen daukagu irestontzia. Irestontzia, zuek esango duzu, goiti bera, esnea bota eskero, amezulo handi egia daukan eskero, badoa esne hori, ezta? Baina ez, misterioa beste hau da. Hau jartzen da oporraren gainean, hau dugu oporra, hemen batuko dugu esnea, eta esnea garbi oporrera eroateko zer egin behar da? Hemen sartu, irestontzian sartu, asun horriak. Eta asun horriak ako uletxoak daukaz barren aldean, ez da barren alde guztian. Eta goitik bera, ala moduz batutako esnea batzuetan zikinantzean etorten da, zer, badakizue, ardiak atzetik batzen dira, ez albotik behiak eta batzen dira moduan. Eta sarritan, ardiak korotza egiteko oiturea dauka, eta inoiz marmitera korotza behar jauzi izan da, eta orduan, korotzak atera egiten dira, eta gero geratu diren ondarrak, hementxe irestontzi honetan garbitzen dira, baina asun horriz betetako irestontzian. Bestela zikin urtengo leuke, esneak.